Zazpigarren ipuina, etxeko eta kanpoko saguak. Herri etxe eder baten bizi zen saguak, irten zuen behin kanpora jakin nahirik zer igarotzen zen zelai eta basoetan. Aurkitu zuen beste sagu bat, inoiz herrian sartu gabea eta basoan beti hazia. Ondo egonak elkarri emanik, diotza kanpokoak. Nire lagun berria, atzoz nirekin nire etxe eta bizilekura. Eskerrak emanik, herri saguak jarraitu zion basotarrari. Ipini zion honek bazkari baso gisakoa. Agertu ziren mahaira haritzaleak, intxaurrak, hurrak, mispilak, txermenak, haranak, sagarrak eta zer ez. Adiskidea, esaten dio herriko saguak. Janaria ugari duzu, baina guztia hotza eta sabela indartzen ez duena. Atoz orain nirekin herri barruko etxe aberats edo jauregi eder batera. Non bizi naizen nire era guztietara. Eta emango dizkizut janari gozatsuagoak, koipe eta eztia, urdai eta gazta, lukainka, zezina, gozoak eta zer ez. Handiki bat naiz zure aldean. Berriketari sinestia emanda, joan zen baso sagua herrikoarekin. Sartu ziran etxe handi batean, etxekoak darama dispentsa edo jantokira eta erakusten dizkio han agindu zizkionak. Bizarrak koipetu eta musuak eztiturik zebiltzala jaten, horra non onik onenean sartzen zaien katu lodi eta arre bat. Etxeko saguak hartu zuen ihesa, gorde zuen burua zulo ezagutuetan.